zenbait ezkutuan. Behatzak bihurritu, ean norbaitek aztua duen akorde minoren bat. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Bueno, hasieretan lau izan zineten, hirukotera, formazio aldaketak eta izan dituzue, jende asko ibili da zuen inguruan, oraindik ere ikusten ari gara gaur hemen Jimilaz, leporaino dagola jendez. Zenbat jende mugitzen da gutxo gora bera gaur egun Berretxarrakeko hirukote horretaz aparte zuen kriu guztia esaten zaion hori? Bueno, bai, holtza gainean 3, baina gero holtza inguruan ez dakit, 6 edo 7 lagun, bai, azkenean soinu eta argi teknikaria, gero monitore teknikaria, zenbaitetan, gero backlinerra edo, gitarrekin eta, zuzenen arazoak eten badira eta hortxe preste dago norbait, kamisetak saltzen eta bar, beste kide bat, bai, eta gero, tour managerra edo, pixkat, ordutegiak zaindu eta holako gauzak, bai, azkenean ez dakit, uste dute eurei esker ere lortzen degula, ez? Halako biratzar bat egin alizatea ere, bai, ez bestelan ikuste zinezkoa izango zela, ez? Eta hor, ere, kostatu zitzaigun, nire bintzat kostatu zitzaidan hori onartzea ere, bai, ez? Azkenean, ostia, bakoitzak bere lana daukala, ez? Eta, uste dut azkenean hori asimilatzen duzunean, azkenean olako ekipo bat sortzen dugu, eta gaur egun gainera, kiston badalako familia bat, ez bezala. Daramagun erritmoarekin, ez dakit zenbat kontzertu egiten ditugun urtero eta ez dakit zenbat kilometro furgonetan, zenbat kontzertu astero, hilabetero, asko laguntzen eta erresten duen kriu edo ekipo bat da, ez? Azkenean furgoneta eskargatzea edo montajea ez egitea eta holako gauzak hori bete behar hori kentzea asko errazten du, ez? Azkenean taula gainean euneko eunea emateko, ez? Egia da gure lana dela gehien ikusten dena, baina gu bertan holtzan gustora egoteko ere ezinbestekoa da beraien lana. Monitoretako teknikaritik hasita, argi teknikaria, Álvaro bera instrumentuen arduraduna eszenatokian, Mikel soinu teknikari bezala, Juanma gidatzen edo kamisetak saltzen azkenen, dena bakoitza da kate begi bat, ez? Kate guztia osatzeko. Eta gero horrek eragiten du ere azkenean ordu asko pasatzen ditu etxetik kanpo, kilometro asko, eta holtzara igotzen zeranean, holtza bihurtzen da batean zure etxeko sala, ez demagun. Hor sentitzen zazuk etxean, berdin da nun zauden, munduko zein puntatan, baizik eta behin holtzaratzen zeranean, hor sentitzen zerala etxean, eta orduan horrek konfiantza ematen dizu, lasaitasuna, eta hor egin dezakezu lasai horretara egitea juntzean hori, ez? Eta iruditzen zait ezin dela kate begi bat ere galdu, ez? Gu hirurok askoz gehiago faiatzen dugula, kriua baino, ez? Ez da arazorik, ez da problema normala da, askotan gertatzen da, baina, ez dakit ez da
gauza normala da. Faiatzen dunean ere, azkenean, hori, denok faiatzen dugu, evidentemente, eta horretarako dago talde lana ere bai, ez? Eta da, bueno, bakoitza inorez gara perfektua noski, denak faiatzen dugu, eta askotan beti momentu hortan akatsa edo faiatu duen horrekin empatia sortu behar da, eta bronka bota baino ez, lasaitu edo, bueno, venga, urrengoan izango naiz, eta listo, ez, aurrera, eta venga. Dena den, beraiek gure akatsak, askoz guk egiten ditugun akatsak konpontzen dituzte, beraiak akatsak egin baino, ez? Azkenean ez dakit, soinu aldetik edo eszenatokian zerbait apurtzen bada, nik kablearekin ez dakit nolako mobida daukadan pedalen enredatzen delako, beraiek konpontzen dituzte gure akatsak, batez be, ez? Mi trabajo básicamente es preparar el backline, montarlo, arreglarlo cuando se estropea y bueno, mi trabajo empieza, el día del bolo empieza bastante temprano. Pero bueno, suelo trabajar la semana del bolo reparando lo que falla durante los bolos. Nere lana hasten da gutxi gorabehera furgoa lokaletik irtetzen denean eta amaitzen da iristen denean. Hau da, eta bitartean egiten ditugu mila gauzak, ordutegia gestionatu, bazkariak, afariak, soinu frogak, hotelak baldin badaude txekeatu, sarreren kontrola baldin badago, sarreren kontrola egin. Nire lana pixka bat da arratsaldeko 4etan edola hasi muntatzen, argi guztia montatu, lurra, zeruak denak, eta ondoren kontzertua egin eta gaueko dana bukatzen denean, dena jaso eta etxera joan. Eta hoxe, gure lana noiz hasten da, lekun berrin hasten dugu furgoneta kargatzen da bidaia hasten, eta gero hoxe, bolo lekua heltzen geha, lana egin, eta gero, sin maz, backlinea jaso eta martxa, etxealdea. Askotan lokalin hartzen dugu trastuk karga, etorri honean, monta backline, monta maixe, soinu frogak egin, gero kontzertu, gero desmonta, eta gero furgoneta kargatakun, etxea, gutxi gora bera egun normal bat eguerdixen hasten da, eta Euskal Herriko kontzertu bat, igual eguerdixen hasi leike, eta gabeko ordu batak ordu bisak etxin. Kanpun bada, goizetik urten, da beti egun bat eta piku. Soy el chofer de la banda, de Berri Txarrak, soy quien gestiona también el merch. Y aparte del merch llevo la tienda online, también llevo la tienda online. Y bueno, la tienda online realmente ahora mismo estoy currando entre 3-4 días a la semana. Y luego el tema de chofer, pues desde Lekun, que es la base de Berri Txarrak, hasta que lleguemos al destino, montaje, venta y desmontaje y a casa.